Eskutan ditut beraz, gaurko emaitzak. 397,5 punturekin 6. Xumai Murua. Laueunta 5,5 punturekin 5. Eneritz Zabaleta. Laugarren Magi Sarasua. Laueun eta 59 punturekin 3. Sustrai Kolina. Punturekin 2. Odei Bagoso. Eta 2012ko Xiberu Lapurdi eta Baxena Barriko Bertsulari Xapelketako xapelduna dugu 794 punturekin Amets Arzainu. Ondorioz, Euskal Herriko Xapelketa Nagusian kantatzeko aukera izanen dute Odei Bagoso, Magi Sarasua eta Eneritz Zabaleta, jakinik Amets Arzainu eta Sustrai Kolina finalista zuzenean sailkatuak direla.